Egunon, abenduko ohiko osoko bilkuran batu gea, urteko azkena, normalian atzaldian izaten da, baina, bueno, gauden garaiei itxio eskatu zen eguerrira ekartzia eta hementxe gaude, ezta. Bueno, gaur izango da, 36 urte ondoren, Alberto Gorretibira gabeko lehenengo udalbatza, baina, bueno, despeditxu egin genduen aurrekoan, da alaxe ingo dugu, hemendik aurrera. Gaur, erregu galdere eta aiatu horretik, 4 puntu eukiko ditugu, batetikan aurreko udalbatzaren ohiko osoko bilkura azarokuan akta, abenduan hilen 12an ezohiko osoko bilkuran akta, aurrekontuena ingenduna, bigarrenian udaleko erabakitako kudeaketan berri emango deu, hirugarrenian udalak eta foru aldundiak egindako kudeaketa gomendioa formalizatzeko hitzarmena ekarriko deu, laugarren puntuan enplegu planan inguruan lanbiden diru laguntzak eta kudeatzeko Elgoibarko udalai kudeaketa gomendioa egiteko hitzarmena ekarriko deu, eta ondoren erregu galdera eta pasatuko gea. Beraz, hasiko gea
azaruan 24ko udalbatzaren aktarekin, zoze batematek, oharrik edo beraz onartuta geratzen da azaruan 24ko udalbatzaren akta, eta abenduaren 12ko aktaren inguruan, Inigo, beste batematek, beste. Beraz, azaroan 24ko eta abenduaren 12ko osoko bilkuren aktak onartuta geratzen dira. Bigarren puntuan, daukagu udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematia, ekarri ditugu udalbatza honta, alkate ebazpenak eta hirigintza ebazpenak. Normalian hilabetero ekartzen ditugu ongizateko ebazpenak ere, baina, bueno, hontan ez dietorri, urtarrilean pasatuko ditugu, ontzat emateko. Beraz, alkate ebazpenetan, 301 garrenetikan, 325 garrene arteko ebazpenak eman dira, beti esaten deuna, gaur zehose apunten bat, edo bestela edo noiz ere, honek ikusgai eta aztergai eta galdetzeko moduan egoten dira beti, baina zehose balin badakazue apuntia edo jasotzeko. Eta hirigintzakoetan, eman dira 229 garrenetikan, 258 garrenea bitxartekuak. Hortan ere, zehose komentatzeko, bueno, horrek ere informatutzat gehatzen gadanok, eta esan dakua, egon noiz ere, hortxe doz teknika isak, eta, bueno, ni neu ere bai, tokatzen zaten aurrexan, erantzuna emateko. Bueno, hori esan da, kudeaketan inguruan, ebazpenak eta berri eman da, nik nahi ditut gaurkoan 3 gaitxo komentau, hiru gai potolua dira danak ere, baina, bueno, motzian nahi neukez aipatu. Lehenengo galdeketa intzala, galdeketa intzan portuen inguruan, abenduan 16an eta 18an, hor geho alderri bakoitzak ere bere balorazioak eten ditu, argi gehatu zen moduan, aurreko udalbatzetan eta hainbat aldiz komentatu izan dugu, hartu dugu izpide, ez da nire helburu izpide hartzia, baina bai bintzat agertzia, emaitzan berri jasozan akta helarazi digutela, aztian, eta proposatuz urtarrilean bilera bat etxia, danborrazalekin, erregaldeketan antolatzaile edo arduradun moduan, urrengo pausuak eta komentatzeko. Orduan, hoxe, egingo da bilera hori, eta jarraitzu beharko dugu. Batetikan, eurekin bilera inarte, ez dugu jakingo ze plantamendukin dabiltzen eurak, baina, udal plantamenduan ere, hausnarketa komentatzen genuen, ez da, da gai bat hor, ibili duguna, izpideta, eta, geu ere batu beharko geha, eta itzin beharko dugu, etorkizun nahi buruz ere. Hori aiatuko, urtarrilean helduko diogu gaixei. Batetik hori, bigarrenik nahi dut aipatu gai txusi xamarra dan arren, niretzat bereziki, aurreko hastian argitatu zala idatzi bat, honezkeo danok ezagutzen duguna, udal langile baten kexua, protesta, idatzi bat, ez da. Nahiko ez, oso biderauta nire pertsoniai, oso parenzuela ere izenez aipatzen dalako, baina alkatetzai zuzendu, ez da. Horrean, nik hor bi plano horiek bereizte ditut, bat nire pertsonarekiko eraso esango dut, ala sentitzu noan da, eta bigarrena alkatea erakundearen figura gorentzat hartuliken alkate figuraren aurkaku, ez da. Horrean, maila pertsonaleko kontuak eta dianian bakoitzak gestionatzitzu eta bere borondatia etxen deun nolabait. Eta hor, ze bide jarretxu norpean gainean gatzen da. Esan dute moduan, pertsona izatiaz gain,
kargu ere badanez Josep Palenzuela momentu honetan, iruditzen zait garrantzitsua dela alkatiaren figura, erakundiaren ordezkaritza hori babestia, ez horren beste, oraingo momentuko arazuai helduta, gehixo etorkizunai begira, gertatu da hau berriz gertatzeko, edo berriz ez gertatzeko moduak egin behar dialako. Orduan, gai askotan, gai gehixenetan esango neuke, gauza bat izaten da, norpeak zeren gogu eukitzen doan, eta beste bada ze enleiken, hau da, formalki, zein dan erakundiaren eta alkate figura horren egitekoaren bidia eta modua. Orduan, hori aztertzen ari dira udaletxeko zerbitzu juridikoak, edozein pauso eman aurretikan arei entzunda ingo da, eta jakina esan dute moduan, ez da erantzun kojuntural bat, momentu hontako egoera bati erantzun emateko kontu bat, gehixo izango da etorkizuneako plantamendu batekin indakoa, eta iruditzen zat, hiru alderrixok ere lanketa horren berri, edo lanketa hori enbiarko degula, eta hori ere, urtarrilean zer ingo deu. Hori esan da baitxare, esangoet, maila pertsonalian, erantzun bat ere etorriko dela urtarrilean, beste idatzi hori etorretxako toki eta modu berian. Baina beti esateten, beti ez, aspaldixan esaten nabilen moduan, bereiztuta Josep Palenzuela batetik eta alkate erakundea bestetik, ezta. Bueno, hori esan da, hirugarrena, hau ere oso potolua da, baina da posgarrixa. Aurretik ere komentatzen gendun, ezta? Aurkeztu inala Next Turismo Ministerioak indako deialdixa, gero erkidegoka kudeatzen dana, Eusko Jaurlaritzan bitxartez kudeatzen doan eskualde komunitate autonomuan, eta esan gendun, diru lagun geoparkiarekin edo geoparkiaren baitan aurkeztu gendun proiektua onartu izan zela. Hor lehenengo ze izaten da, proiektua onartzen dan edo estan. Onartu izan zen, bigarren pausu izan zen balorazioa, balorazio egoki setzen dan edo estan. Balorazio egoki sein zen, eta ez balorazio egoki sein zela, balorazio oso egokisa eintzan, berriz diot, geoparkiaren osoaren planteamendua, ez mutrikukoa bakarrik. Eta horrean, begi honez ikusi izan, eta gure geoparkiaren baitxako hortan, gure proiektua zana 4.800.000 euroko proiektua, 2.600.000 euroko diru laguntza eman digute. Diru laguntza hori ez du udalak beak gestionatuko zuzenian, berriz diot, geoparkearen baitxako proiektua den aldetik, DBGesan bitxartez kudeatuko da proiektu hau, eta 2023an, hau da, lehenengo urratsa emango dana proiektu horretan izango da komenduaren ejekuzio proiektua idaztia. Lehenengo urte horretan hori dago aurreikusita eta horri helduko zako. 2023an beraz, hasiko gea proiektu hori martxan ipintzen, baina 2023an, modu berian, Next Turismo, da, Turismo Ministeritzak atako doan 2023ko deialdira ere proiektu bateratuarekin aurkeztuko gea, besteak beste asko insistitzu digutelako aurkezteko, bai Eusko Jaurlaritzatikan, bai Madritxikan, gustau indalako edo, baina esan du, 2023an diru gehixongoa eta aurkeztu eukiko dezueta. Horrean, aurkeztuko gea. Zenbat diru ongoan ez dakigu. Guk lehen ere esan gendun, ez da, diru laguntza da, hasta, beti ere, 180.000 diru laguntzak. Eta, 180.000 oso zaila da. Bueno, ikastolakoarekin lortu gendun, dana. Baina, normalian ez da iatzen. Eta banguan ere ez gaiatu. Baina, erdixa
pasa bai, 56% porcentajian, ez? Ba, ez da txarra. 2023an diru gehigarrixak baldin batoz ere, hortan bintza saiatu ingo gehala. Baina berri on bezala, diru laguntza hori 2.600.000 euroko diru laguntza hori jaso deula. Notizia onak, notizia txarrak aitorri utzi jot. Danetatik doz, pixkateta. Eta, nire aldetik hiru kontu horrek, zatia. Eta, Bai, nik aipamen txiki bat, egun ondan hoi. Alde Zaharreko sarrera kontrolatzeko kamarak instalatu dira 3 puntuetan, bat udaletxea eta Eberginita artian hor aldapan farola baten, bestia Jaujaparian, eta 3. Adatzia paindegi baino pixka bero, Barrenkalian. Komentatzeko oaindikan ez diala jarri martxan, oaindikan pivoteekin funtzionatzen ari gehala, eta martxan jartzen dianean kamara hauek matrikulia grabatuko duela bakarrik oain arte aipatu dugun bezala. Dana dala, martxan jarri aurretik, bilerak ingo ditugu Alde Zaharrean komertzioa denda tabernak dakenekin, baitza Alde Zaharrean garajiak dakenekin ebai, eta bizilagunekin ez, nola baitxe Alde Zaharrean bizidean herritxarrekin. Eta ordenantzia ere lantzen ari gea, araudisa, orduan, dana borobiltzen deunean, herrira komunikatuko deu, noiz hasiko gean kamara hauekin martxan. Baina bitxartian, oain arte moduan, pivoteekin jarretxuko deula. Eguerdi ondan hoi. Bai, notizia txarrak ez non esango, azken finean, hobetzeka. Komendua aparte, beste nestetikan zatorren ere, beste diru laguntza batetara sartu ginen Merkatu Plazako eraberritzea. Proiektu bat definitzu zen, bea proiektuak, Merkatu Plaza berritzeko proiektua 816.000 euroko hobekuntza bat aurkeztu ginen, eta 816 euro hortan, laguntzetara eskatu ginen zen 668.000 euro. Oan dela bi aste jaso ginen emaitza, bea proiektua onartuen zegoen, nahi esan, 50 punto atea behar zian proiektuakin aurrea proiektua kontutan eukitzeko diru laguntzak emateko, 51 punto lortu zian, orduan hasiera baten proiektua onartutzat eman zegoen. Hala ere, jaso ginen gero bukaeran, esanez, nola aurrekontu dana bukatu zuten, o partida dana bukatu zuten merkataritzai laguntzeko, orduan mutribu proiektua kanpo gelditxura 2022 urteko diru laguntzetan. Baina, Josebak esan doan bezala, beurokin kontatuan jarri gea, eta bai esan digutena da 2023 urtean ere diru laguntza honek ateatzeari joazela. Orduan, badakigu proiektu hortan zentzu dian puntuak hobetu behar deunak, eta, esan bezala, proiektu hau guretzako ere lehentasuna da, eta datorren urtean aurkeztuko ereu proiektu bat egokituta da hobetuta diru laguntza honek jasotzeko. Eta, esan gozan garapenetikan, kiroletikan esan da oantxe jasore gaina argazkixak, kirole hezkuntza, izaz, azkenian beko patixoko paeta ziria pintxatzen, eta gaur oantxe jasoreti informazioa bukatuko reuela, gaur espaldin bada bixar. Orduan esan bezala, da, zuzendaritzak eta guraso elkartia dakixen bezala, alderdi baten jungora beko patixoan frontoi egitura bat izango baliz bezala pintxauta, eta beste alderdixan, Margotu Korona izango da, mural bat edo arte lan bat, hitzak ezean urtetzen. Vale. Erki, otxuta luziago izaten zain, baina, bale. Erki. Hirugarren puntuan esan dako moduan dakau udalak eta foru aldundiak egindako
kudeaketa gomendioa formalizatzeko hitzarmena, 2021ko 20. legiak, abenduaren 28koak, aldi baterako enplegua egonkortzeko prozesuen kudeaketa materialeako. Dakizuenez, herri administrazioetan enplegua egonkortzeko obligazioa dakau. 2023-2024 bitxartian gauzatu beharko dana, eta hor egonkortuta ez dauen edo ez tozen lanpostuak deialdixeta eta beharkoia, udaletxe guztiok sartu beharko geha horretan beraz, baitxa Jaurlaritza eta Aldundia ere, eta hor sortuko dian prozesu guztiak eta udalentzako baino geixo izango diala aurreikusita, diputazioekin eudel ere badabil lanian hortan, udalen elkartia, baina, diputazioekin hitzarmen batzuk india, deialdixak etxen dianian, epaimaisak eta osatzen laguntzeko. Azken baten, diputazioak udalai laguntzeko hitzarmen bat. Beste zoze zanik enontan, izango diala prozesu, ez ezagunak izango dut, gaitzak ez dakitze izango dian. Baina, esan deten moduan, udal guztiok egongo gea horre sartuta, eta ikusiko dugu oteiru eta lau urtiak zela datozen. Eta beste gabe, ekarri dan hitzarmena da, horri marko bat emateko. Ustete batzorrian ibili zinatela eta idazkaixak azalpen egokixauak emango zitula, niriak baino, baina zoz ez dateko, Sabino. Beraz, udalaren eta foru aldundiaren artean kudeaketa gomendioa formalizatzeko hitzarmenaren aldeko bozkak. Beraz, aldeko 11 bozkakin onartuta gatzen da hitzarmena. Eta laugarren puntuan ere dakau beste hitzarmen bat, hau ere urteroko izaten da, eta nahiko prozedimentala edo da. 2022 ekitaldiari dagokion enplegua eta tokiko garapena sustatzeko proiektuak lanbidek diruz laguntzen ditunak, hor lanbidek eskatzen digu udal bakoitzak bere kudeaketak eta egin gabe, eskualdeko ordezkari batek etxia gainerako udalerrien tramitazio hori, ezta? Hau da, sujetu izatea udal bakarra beste sortzion izenian. Ez gara sortzi. Segiaz, Ibarrek eta Plantxik uste da, horrek beria dakae, trato berezia dakae, langabezian tasan arrazoiz, baina, beste udalok, Elgoibarrek ordezkatzen gaitu. Horren, harreman hori arautzeko urteroko hitzarmena. Ez dut uste dakanik, ez dut ustez, ez daka aldaketaik, betiko terminotan izaten da, eta beste gara. Ez daka honek beste esplikazio. Nigo, beraz, lanbidek diruz laguntutako proiektuak gauzatzeko, Elgoibarko, Eibarko, Soaluzeko, Mendaroko, Debako eta Mutrikuko udalen artean burutzen den gestioa Debabarreneko lurralde eremuaren esku usteko hitzarmena. Horiak izenburua, beraz hitzarmen horren aldeko bozkak. Aldeko 11 bozkakin onartuta geratzen da beraz. Eta onaino, gaurko puntuak. Erregu galdereta sartuko gea. Rubenek badakitz, dakala kontutxo bat ezateko, eta Xabi eta Inigo. Venga, Jon. Ez nakan izketan entxoko asmoi, baina justo aurreko puntuan ibilizatenean
udalen berri ematea, idea badanekan buruan, eta iruditzat gaurko plenuan igual aipatzea hausnarketa moduan egokizan izan leikela. Konbenduan inguruan eta Next Generation Europako diru laguntzen inguruan zabiztenean, beti ez, azkenean dia mako proiektuak, dia diru zoruak, Europati datozenak nahiko modu errazian, zero askotako diru kopuruak dira. Honek tarteka nik uste koiunturalak izaten diala, gure sasoian izartu zautu gendun, antzera, Europatik antzatozen diru funtza hundixak, arekeren nahiko modu errazian lortzen zianak, errazian, lan egin behar da, evidentemente, proiektuak aurkeztu behar dian, kopura hundixak, ulertzen ditu, bai. Kopura hundixak, proiektuak eta aurkeztu behar dian, baina, nahitzen, diru kopura hundixak, normalian, lortzen ez dian kopuru eta nahi detezan, evidentemente, tramitazio guztien behar da, baina, lortzen dila, normalian lortzen ez dian diru kopura hundixak, eta orduan ere lortu gendun, bi legalitzan egon ginen, Euskal Herritarrak zagoen lehenengo legalitzan, eta horrengoan gu egon ginen, eta orduan ere, diru mordo bat etorri zen. Eta urtek itxitzen, alizan gendu nahin, obra mordo bat, proiektu mordo bat, inbertsio mordo bat, normalian, igual 20 urte nengo gondunak, egin gendun 7-8 urtean. Tola izan zen. Eta ganok emozionatzen ginen, eta gaina herrixero itxutzen gendun aktibidade maila batea, inbertsio maila batea, gero normalian mutriko tokatzen ezakonak. Eta nik uste dut, egoera hartatikan, edo esperientzia hartatikan, irakasgai bat edo, eta Joseba ikusten dut buruakin uste badakixalako zer esan behar deten. Egoera arek, eta inoiok danok oso modu honien ikusten genduna, eta zela aukera bezala herrixantzako, eta udalantzako, eta inbertsioak eta herrirako lortzeko, arek bankarrota egoera batera eman gintun. Eta hori esan behar da. Igual batzuk orduan esosten udaletzean, eta esan duen hori zautu, eta igual urrutu egatzen zatzu. Baina beste batzuk orduan bagozen, eta hori nire bagoz, eta nik uste hausnarketa moduan behintzat mai gainean eukitzi, ez dut ezaten egin beharrak ez diren ikan, baina behintzat mai gainean eukitzi hausnarketa moduan importantia dela. Ze emozionatzen geha, 3 milioi euro aiatu diala, zelako notizia ona, bai, baina 3 milioi euro aiatiek nahi deuzan, zei gastatu behar dezuela gitxienian, askotan. Eta beste 3 milioi horrek muturiko udala ipintzia dala sekulako esfortzua urte askotako inbertsio danak hipotekatuko dizuna normaltasun baten. Eta orduan bezala egoria pixkat okertzen baldin bada, munduan dakaunez, inzertidumbre egoera honekin, aldizu esan, zu jarri behar dezun 3 milioi edo 2 milioi horrek ezin aurrein izatea. Hori izan gertatu zakuna orduan. Eta Joseba konto daki, Joseba gero topatu zakon, zorro horrean nahi aurreitxia, mutrikuko udala interbenitxuteotia eta bar. Horrekin nahi dezan, eta ordaindu dia danak, danon esfortzuekin, eta oain egoera ekonomiko honian goz, gauza dian bezala. Esan nahi dutena da, hausnarketa hori ere, iraganian gertatu izan zakunetik ikastiare, eta beti presente eukitziare emozionatu beharrean, eta inbertsio sekulako ondistan sartu beharrean, beti ere neurri batekin eta prudentzia batekin jokatu behar dela, berriz ere antzeko egora baten nahi ez baldin badeu bukatu. Hori nakan buruan ron, izketan sosten bitxartian, eta irutzat, pertinentia ez da aipatzea. Zalantza gabe da, eskerrik asko, askotan bizitzan gai guztietan emozionatzen ganean askotan burua galtzen dugu eta emozionatzeko arrisku bat egon like. Jode, zehose espaldin badakau, hoxe dakau, emozionatzeko arriskuik. Arriskua da no dakau eta beti dakau. Baina askotan buruko mina emateu diruik ez eukitziak. Eta buruko mina emateu diruik ez jasotziak. Baina askotan buruko mina ondixoak emateu dirua jasotziak. Dirua jasotzeakin batea obligazio asko hartzen dialako, ezta? Esan desunakin ados, erabat ados. Esan desun bezala, tokatu zitzakun zorpetze maila 118 punto baten hartu, eta horretikan aurten iritsiko gea, sanoan aurrekontuen plenuan, ezta? Urte bukeran gauzak ondo, 100 bateko zorpetze batea, edo zor bizi batea. Ez da hitxe magnitudia zen da, baina, orduan, iruditzen zat, horra beraino aiatu ganean, zor hori, eta beti, eta askotan izan dute, ez da bakoitzan errealidadia zen dan, baina hemen normalen izango litzake, gu danok, maixan gozen danok, hipoteka bat eukitzia. Baina, importantia zer da, bakoitzak bere kapazidadian araberako hipoteka bat eukitzia aurre einalizateko, ezta? Orduan, hemen arriskua dakauna da, zeuk esan desuna. Hartu dirua, baina hiru ematen digutelako zeiga ipini biau aurretik, hiru jasotzeko. Kontua
eta nik uste, ez gaziko lehenoko kontuak eta epaitzen eta baloratzen da, baina benetako arazua izango litzake jasotzen ditugun hiru horrek erabiliko espagenduke eskatutako 6 horrek kentzeko. Eta esango gano, jode, 6 eskatu deu, ari gehapatzen 6 horrek, eta bain, 3 datozkigunak erabiliko ditugu beste gauza batzutako. Ez joder, 6 eskatu dezu, 3 jasoko dezulako, kendu 3, eta zorraia dakazu 6 ez 3an dakazu. En fin, hori oso kontu sinplia da, gauza komplikatu dira. Baina da azken baten, iruditzen zaten biula olako diru laguntzakin, eta ez hau bakarrik. Ikastolako ere eskatu dugu diru laguntza bat jaurlaritzai. Diru laguntza horrek eramango gaitxu beste dirutza bat gastatzea. Hau da, 360 ustet eskatu deula, eskatu edo maksimua 360.000 euro jasokoen duke, baina 600 edo 700 osteizen badiru zan gastatzen badeu. Eta aurreatu bezu 700, berdin, 700 sartzen zea, eskatzezu, espalin badakazu, gu badako 700, baina, erabiltzezu 700, eta datorren 360 horrek espadezuz gordetzen, han, horretik jua, zorra handitzen, deskontrolatzen. Nik beti esatete, udaletxeko ekonomisa, aldeak alde noski, etxeko ekonomisa da, Onden beste dakazu, onden beste aldezu gaztau. Geixo nahi eskatu. Eskatu zeuren neurrixan, bestela itxuingo zea. Horren guk hori oso presente dakau. Eta aurrekontuen plenuan ere aipatu zen, niri astuintzaten, Inigok aipatu zuan. Ez da izela juntzan, baina oain egoera honian, zorpetze maila hori edo dakaunian eguneko batian, beharko enduke ariketa bat danon arkian, hemen, azken baten, ekonomisa hori ez da kasontan geugoz gobernuen eta guetzat. Ez, danontzako da, danon dirua da eta danon etxia dau. Eta danok dakau horre, hitza eta erabakimena. Enbiar deu, osasuntzo gozenian, azterketa ekonomiko-finantziero bat jakitzeko noaino algean sartu. Bestela, tentazio ukiginke sartu, eta noaino sartu. Hori nik uste importanti izango dala lanketa hori etxiare, zeuk esan desuna, arriskua, komi hartien ipiniko eta arriskua dakaulako diru laguntza asko jasotzeko. Dala nes turismo 2008koa, baina 23an ere beste nes bat etorrekoa. Hasiera baten hori izango da honen osagarri, ez da izango gasto berrixak gehitzeko, izango da proiektu honen baitxan. Baina etorrileik ez, geixo, merkatu plaza, ikastola eta galdetu eskego, seguru bakoitzak proiektu berri bat botako leukela zorpetzera eramango gintxuzkena, ezta? Horren, hori dana, planifikazio hori dana, enbiar da termino ekonomikotan. Eta erabak konpartitzen, pasau ginen, handikan, eta nik uste ikasi gendula. Oain, hauteskundia datoz. Hauteskundetan ona, jende berrixai jatuko da, gogo berrixekin, ilusio berrixekin, eta are ere esan beharko zakue. Zuek ezautu dezu hemen egoera politxa, egoera txarreri izan zan, eta transmisio hori oso importanti izan beharkoa. Kontzientzia hori eukitzeko eta ezagutza hori esateko, ze udal klasegean, ze diru iturri dakau zen, eta zeren arriskua dakau. Eta gure kapazagia zein dan. Etxian ere etxe baten 1.000 euro sartzen bada edo beste etxe baten 3.000 euro sartzen bada, plantamenduak ezilik ez berdinak izan, etxe bizietan. Guri berdinak pasatzen zaku. Udal batzui begiratzen dixau, atzo bisaldu ziren, argazki bat. Zautzen, asentzora, elegantia, zelakua, torre bat, kristona. Hau ondongo zan ba, moliatik anzamiko liata. Bai, fenomeno. Aiauko egunen baten, baina ze kosto dak horrek, bat gixo, ez? Baina, horren kontzientzia hartzia importantia da. Luzau nahi. Gustau itxentza gaixa ba. Gustau itxentza gaixa. Baina bai, konpartitze dian. Inigo? Bai, barkatu. Joni eskertu karrituan hausnarketa, eztabaidatu izan dugu hori bai batzorretan, alkate bai eman ditugu batez azalpen gehigarri batzuk horren inguruan. Bai, gu bai badakau goramena izartun ondorizuei buruz,
gure hemen ginean, ondorizuetan, ez izartu burutu zenean, baina bai ondorizuak pairatzen udal bezala, eta esperientzia oso gogorra izan da, zuek biok azaldu zuten bezala. Orduan, alkateak bai aipatu du nolan, bakoitzak, alderdi bakoitzak badakau gure proiektuak, guk bai badakau geuria, Azkiaga adibidez, herriko parke nagusia bilakatzea. Eta bai, konpartitzen dugu kontu handizakin ibili behar gehala oin momentu hauetan. Plan ekonomiko, beste plenoan ekarri genuen amaira hori, plan ekonomikoana, hori ezinbestekoa iruditzen zaigu. Eta usten dugu, komentuan kasuan adibide bezala, Osea, euki behar duela, udal bezala euki behar duela gure ideiak garbi, ez? Idea dirua baino, eskuragarri gure ideia garbi zen olako herrisa neurri dakagu, zen olako helburuak dauzkagun, eta zen olako kapazitatea dakagun. Orduan hori dirua baino garbi euki behar dugu hori. Hori beste gauza batzuen artean, ez? Hori batetik. Eta bestetik, hau da aparteko gai bat, joan zan plenoan karri ginen bebai, alkate ebazpenen inguruan, galdetu ginen Kasakanpon inguruan, orduan gure oin momentuan berriro ekartzen dugu gaia, ze dakigunez behintzat, Mutriko Naturtaldeak ez dugu jaso ebazpen hoien ebazpenak, alkate ebazpen hoiek, eta horrei lotutako txosten teknikoa. Uste dut eskaria indutela, eskaria orduan, izan gozan, pizkat remarkatzeko, eskari hori mesedez atenditzeko, ze ikusten dugun arabera, begiratokiak aizialdiko gune horiek eraiki dira, eta gure ikuspunturen arabera eraiki dira babes bereziko gune baten, ez dute gu dakigun arabera behintzat, ez dute jaso baimenik Eusko Jaurlaritzatik, behintzat gu dakigula, Eusko Jaurlaritzak ez dugu txostenik horren inguruan kontuen eukitza, babes bereziko eremua dela. Gai hau ekartzen dut, alde batetik hori informazio eskaria bezala, eta beste batetik bai aldarrikatzeko toki horrek dakan garrantzia. Ez dela aisialdiko gune bat soilik. Da beti aisialdia eta babesa bateragarri izan aldia, baina beti oreka baten. Eta une horrek orokorrian eskatzen du plan berezi bat. Eta einen behar da, ez da nahikoa Zubizarretik portuko plana, baizik eta Saziola arte aiatu behar geha plan berezi batekin. Merezi du, ariketa hori, merezi du toki horren etorkizunera begira. Berriro esango dut, ibai bat, debaibaia da, oso antropizatuta dago, eta zorionez dakau, toki horri, historian kontua gaitxik, bizkan baldintza batzutan, baldintza ez dira onenak, baina baldintza batzutan konserbatu dela. Garrantzi eman behar diogu toki horrek dakan sentikortasunarekin eta toki horrek eskaintzen duen funtzioekin, adibidez, gazti megaraztailei begira. Orduan, bi gauz horrek, nahiko nuen bat. Bai, eskatutako bazpenak eta txostenak, pentsatzet espedientia nongo diala, horrek bisaltzeko ezilik problemek egon. Aipatzen dezu toki, niko hain ez dut esango, ze babes maila dakan, da ez dakan, baina, aipatzen dezu nian, Zubitxikan itxasoaldeako hori da, hainbatetan, ez, puertoz baino, hainbatetan komentatu izan dugun moduan, hori da inguru urbanua. Beraz, daka, hirigintza tratamendu bat urbano moduko, ez da? Horre daka tratamendu bat, eta Zubitxikan gora ze pasatzea. Gure arauetan, ez da azten plan berezia, askotan aldarrikatu izan desuna, Zubitxikan gorakua, ez da azten, hori azkenengo batzordian ibili ginen komentatzen, Mariak ere ekarri zoan arauetako planua, hor ere nahiko garbi ez, antxik ikusten da, babestutako, edo plan berezia eskatzen duan eremua azten da kanpofolian. Kanpofolitikan gorutz, Saziola aldea dihua. Eta Zubitxik, eta kontrasan ematu dela,
esatezu, joder, hemen ezak marismak edo danalakuak baldin badoz, zubisa eta kanpoful bitxartian, antxusine hori da ez dagoena jasota plan berezirako. Eta plan berezia jasotzen dugu Lasao baserri paretikan goruz. Edozen kasutan, nio hemen izketan baino hori papel gainean da hobeto eta dakixanakin komentauta, ezta? Edozen kasutan, batzorrian ibilinean komentatzen, hori arau berrizetan, hori berrikusin beharko ala. Eta marismako danalakuak, marismak esati honik, ez da marisma dian. Marismatzat hartulik ez. Ezegune, bai. Ezegune izango da hitza proposa. Nik ere ez naiz dakit. Ezegune horiek, ematen dugu, itxura guztien arabera, integratuen beharko liak ez dela plan berezi hori etxendaneako, ez da? Hori aiauko horren momentua. Hori irintza batzorrian ibilinean, ez hau etzinean egon, astelenian, eixa gontxako dauk. Bai, ibili gendun, Mariakin gaixa. Bale, eta Rubenek bai, ez da? Nestakin gabiltza eta konbentuakin gabiltza eta, pixkate zelera mantendeten. Ez, ekonomiatik pixkate jendia tranquilizatzeko, ez? Azkenian, inbertsio ondixea da, diru ondixea dia, Josebak esan dan bezala, 4,8 milioi euro dia, baragi ze magnitudekin gabiltzizketan. Eix esan da ere, beak obrak hori eskatzeu. Hau ez da azkenian, parkin baten lau arraia pintxatzia. Orduan, gure hasiera baten, ikuturan tokisa da Next Turismo diru laguntzak, 4,8 eskaturo da 2,6 eman digute, baina, beste ate batzuk ere ikutureu. Ikutureu Pirep diru laguntzak, Duz diru laguntzak, Nes 2023. Eta azkenian gu nahi duna da, obri, eraban behar dan, obra hori, porque gero aiokora momentu bat, komentua jauzien gora, edo orduan da honek burua hilduko eseo, da berzerretzen daun, bentsat, hori aiau baino lehenuo, hori ondo ipintzen hasi. Eta aldan eurrixan, herrixak aldan gitxien ordaintzia tema hontan. Bai? Horixe bakarrikan. Eta, lehentasunak, Josebak esan da bezala, ikastolako teiatua, ikastolako umiak gela batetik bestea doz mugitzen eurixazten danean. Hori lehentasuna da. Hori ez da parkineko bi arraia pintxatzia. Aurreko plenuan, aurrekontuen plenuan, Jose Maria Alzibar eta Gaztañeta lotuko dituen igogaiuen inguruan, komentatu zinuten, Jon, proiektua ikusi gabe sakazuela eta landu gabe zagoela eskatu zen bigarren proiektua. Komentatu nizun orduan, baietz, landuta zagoela irigintza batzordian, eta gaur nahi noan aktan gelitzu deixela puntatuta, 2008 bateko azaroan 21 zen landu zala, planuak mai gainea atea ginen, lehengo planuak eta plano berrixak, eta egon ginen horretaz izketan, zezberdin zakan batek eta bestia, gazaren inguruan egon ginen izketan, lurren inguruan egon ginen izketan, eta gaixa landu zen. Pleno horretan, Jose Angel Lizardi ontzan irigintza batzordian, azaruan 29koan, eta gero onartu zanean, abendukoan, ganbara zegoen zinean da Jose Angel Lizardi falta zen. Igual horregatik esango da, esakazu informazioak, baina informazioa mai gaineratu zen eta lanketa egin da zauen. Eta, besteik ezpada, urteko azkenengo plenua esan deu, penia, iusen teguna atzo zala, bestela esango gendu zoze, 10 milioi euro jaso deula, zen duen sinistuko, baina, tira, ez, agarra izango zen. Bueno, orduan. Joseba, bale, atzo izan zen, bale. Bakia bieu da, bakia bieu. Guazen urtia ondo amaitzea, bi egun gatzenzakuz da, urte amaiera gono nauki daizuela, eta datorren urtean ere, urte bereziz izangoa, eta bere ondo hasten dugun, ondo jarraitzeko. Nik urtia,
igual ez tezu ezin iztuko, baina Arno puntan amatxuko dut, alabak eskatu zian da, nahi diot. Bai. Eta beste gabe, esan dielako, dei bat etxeko hilen batian Arnoko igoerakin dala utxuria urtiaztia mutrikun. Beraz, konbidatuta zaudete, zuedanok eta etxekuak ere bai, hilen batian Arnon igo eta antxo iso muturra eta zaldia eta ardaua eta anongo jala eta konbidapena etxeko eskatu zien da, egin da gehatzen da. Hori esan da, urte berri hon da, noi. Eta etxekuei ere, urte berri hon.